Lagunok ongetorri Lastotxa Play kanalera ongetorri Stardew Valley lehen daiziko atal honetara eta kasu honetan bi gauza hasi aurretik. Alde batetik Stardew Valleyko aditu bi historia modu nolabait izateko, bat zentro zibikoa bukatzen horretarako gauza berezi batzuk hartzen lortzen dena, eta beste batetik guk erabiliko dugu modua jokabidean, edo jokabidea izango dela soilik diruarekin egingo duguna, eta berez izango da apur bat teleselo horrelako zehose kapitalista. Eta bigarren aldetik kapitalista modu hori egiteko eta joku baseak dakarren gauza bat delako, jokatu behar dugu emakume moduan, beraz izango apur bat zentzu horretan sorginak nola izateko, beraz izena izango da sorgina. Eta sorginak izango gaten gotuz joango gara klasikora, izango gara berdeak, hilea zatuko gara aligeta sorgin honen izaten. Hemengoa, batez ere arrantza asko egingo dugulako eta lortu behar ditugunez zenbait gauzatxo partidak asko zero beto joateko hau izango da zonalde hon bat natu dezakegulako eta horretaz aparte ere arrantzatu eta hori oso zedegarri izango da, beraz prologoa du egingo aurrera goaz. Zonalde apur bat kofren bat ere egin barko dugu hasiera honetan. Ahaztu zaidana, heltzen da partida momentu bat neska aukeratzen badugu ematen digutela
kapitalismoari bultzada ematen dion zeo zer ez da gauza oso handi ere, baina animaliak dugatzen katua edo sagua aukeratu dudan baina berrogeita hamar egur kofretxoa erosiko dugu. Azalorea. Azalorea oso ongetorko zaigu, diru nahiko ematen duelako eta bat. Vale. Hau, bete esakegu hemen. Hau hemen egin dugunez, ba. Vale, kofretxa egin dezakegu. Kofretxa jarriko dugu. Guazen zonalde esploratzera, mapa hau ez dut inoiz jokatu, beraz ez dakiz zer topatu genezak egun hemendik. Hemen batzen dugun ere ondo ongo da. Jabide esan daiteke dela historia txarra edo baina ere egin barreko gauzatxoak baduzka. Ondartza da joango gara nik uste.
Egun ere ez dugu ondartzarik egin, arrantzarik egingo. Hirureun. Guazema. Bai, nire izerriko pertsona herria bai. Egia esan da ez dakigu norenak garen, baina izan behar garen ez oso kapitalistak hartu beharko dugu den eta saldu. Eta geroz eta nivel altuagoa izan landatzen eta arrantzatzen, lortuko ditugu etorkizunari begira irabaziak. Joan diroren gora, egia esan ez dakit. Ez hori ez. Hori hemen dugula, ba. Izango dugu hemen ez dakigu. Baina hemen... Hori ongo. Oso ondo ongo da. Bazen tabernara. Zein betiko lezo oso aditxoa da.
asko basuloan ezago zer. Egin da. Ez, bendik ez. Eta orain bai. Ea zenbatea dugun egun honetan, ez da asko izango. Baina tira. Beno lagunok, hau izan da zerako atalapur bat nola joango den telesaiak edo, bueno, jojabidean partidak joango gara pizkanaka, presarik gabe, espero gustoko esan zaizuela, urrengoan gehiago. Agur. Orain.